0 eta 1 urte bitarteko etapa haurren garapenerako funtsezkoa da. Esperimentazioak zentzumenak eta alde motorra garatzen ditu. Haien jakin-mina piztuz eta autonomia sustatuz. Jardueren bidez, hala nola testurak ukituz eta objektuak esploratuz, haurrek inguruko mundua ulertzen hasten dira. Arreta eta koordinazioa indartuz. Gure ikastolako hezitzaileek ingurune seguru eta estimulatzaileak eskaintzen dizkiete gure txikitxoei, haien interesak eta erritmoak errespetatuz. Material naturalarekin esperimentatzeko mailak eta gela sentsoriala jarduera lagungarriak dira haurrentzat modu ludikoan eta esanguratsuan ikasteko. Esperimentazioa, azken finean, haien garapen integrala bultzatzeko ezinbesteko tresna bat da. Gainera, esperimentazioa, harremanak eta sozializazioa bultzatzeko aukera bikaina da. Haurrek, jarduera partekatuetan parte hartzen dutenean, besteekin elkar eraginean hasten dira. Horrela, komunikazioa eta elkarbizitza garatuz. Taldeko esperientziek lankidetza eta errespetua sustatzen dituzte, etorkizuneko gaitasun sozialak lantzen hasita. Etorri gu ezagutzera!